Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu zenbaki karratuak. Zenbaki karratuak lortzen dira zenbaki arrunt bat berretzen badugu berbi zenbakiaz. Adibidez, baldin badaukagu 9 eta 4 zenbakiak eta osatu nahi baditugu zenbaki hoiekin egin daitezken zifra bat edo biko zenbakiak, ikusten baduzue 9aren erroa da 3, edo 3 bider 3 da 9. Horregatik 9 da zenbaki karratua. 3 bider 3, hau da, 2 aldiz biderkatzen badugu zenbaki arrunta 9 ematen duelako. 4aren kasuan gauza bera. Erro 4 da 2. Zergatik? 2 bider 2 delako 4. Beraz, 4 zenbaki karratua da. 4 lortzen delako 2 ber 2 eginez. Osatzen badugu adibidez 4 eta 9rekin 49 zenbakia, gauza bera, 49ren erroa da 7, da 7 bider 7 da 49. Beraz, 7 ber 2 da 49, horregatik 9 da zenbaki karratua. 7 egin degulako ber 2. 74ren erroa da 8, beraz, 74 zenbaki karratua da. Egin degulako 8 bider 8 edo 8 ber 2. Egiten badugu, adibidez, erro 6 ber 4, hori da 6 ber 2, hau da, zatitzen badugu lehenengo berretzailea errotzailearekin, 4 zati 2 da 2, 6 ber 2. Egiten badugu 6 ber 2 bider 6 ber 2, ematen du 6 ber 4. 6 ber 2 eta hori dena ber 2. Horregatik 6 ber 4 da zenbaki karratua. Gauza bera, egiten badugu adibidez, imaginatu 9 ber 4. Horren erroa, 4 berretzailea zati errotzailea, 4 zati 2 da 2, 9 ber 2. 9 ber 2 bider 9 ber 2 da 9 ber 4. 2 aldiz biderkatu dugu 9 ber 2, edo 9 ber 2 dena ber 2. Horregatik 9 ber 4 da zenbaki karratua. Egiten baduzue adibidez 4 ber 6, gauza bera. Berretzailea, horren erroa. Berretzailea zati errotzailea, 6 zati 2 da 3, 4 ber 3. 4 ber 3 bider 4 ber 3 da 4 ber 6. Hau da, 4 ber 3 dena ber 2, 2 aldiz biderkatu dugu 4 ber 3. Beraz, 4 ber 6 da zenbaki karratua. Eta, kasu honetan adibidez, erro 4 ber 9, hasiera batean 9 hau egiten badugu zati 2, erroketa honetan ez du zehatza ematen. Eta badirudi ez dela zenbaki karratu bat. Ezin degulako atera 4 ber 9 hau. Baina, deskonposatzen badugu 4a edo barruko zenbaki hau 2 ber 2, eta egiten badugu dena ber 9, 2 bider 9 da 18, 2 ber 18 horren erroa da 2 ber 9. Hau da, 2 ber 9 bider 2 ber 9, emango luke 2 ber 18. Horregatik 2 ber 18 da zenbaki karratua, edo 4 ber 9. Zenbaki karratua da. Beraz, guzti hau ikusita, adibide guzti hauek ikusita, ondorioztatu dezakegu
berretzailea baldin bada bikoitia, berreketa batean, zenbaki hori izango da zenbaki karratua. Berretzailea bikoitia baldin bada. Hemen daukazute 6 ber 4, 4 ber 6, 9 ber 4, hemen ere bai daukazute 49 eta 7 ber 2 eta 74 8 ber 2, beraz, berretzailea bikoitia baldin bada, zenbakia karratua izango da. Eta baita ere, bikoitia izan beharran baldin bada bakoitia berreketa batean, orduan ikusi behar da berrekizuna ea zenbaki karratu bat den. Zenbakia karratua baldin bada, berretzailea bakoitia izanik, orduan berreketa hori izango da zenbaki karratua ere bai. Bale? Hau da zenbaki karratuei buruz jakin behar dezutena.